Pozgarria da, olako Donostian sagardo eguna egun oso seinalatua da egutegian, eta jendea ja markatuta dauka, eta da, bertan konpartitzeko ekoizleekin azokak ere egoten dira, sagardoa daztatzeko aukera egoten da, sagardoa nola egiten den ikusteko aukera. Azken batean da, konpartitzeko eta kultura hori, ez bakarrik gastronomia, kultura eta beste lehen sektoria batzeko egun bada, Geroz eta bisitari atzerritar gehiago datoz gure sagardotegietara. Gure sagardoen kultura milaka urtetatik dator, eta egia da bakarra gehala gure txotxe ohitura hori bakarra dela munduan, gure sagardotegiek egiten dute, eta atzerritarrei eta baiko hemen dengo jendeari ere asko gustatzen zaio kupoletik sagardoa hartzeko ekimen hori. Egia da prestatu egin behar dugula, sagardotegiak prestatu egin behar dugu pixkat turistara, instalazioak egokitu alde batetik, eta beste alde batetik zerbitzariak ere egokitu, hizkuntzak ikasi eta beste abar handi bat badago egiteko. Kontua da, sagardoa egiteko beti erabiltzen direla sagar barietate desberdinak, nahasketa bat, eta gure helburua da egitea sagardo monobaritalak. Hau da, barietate bakoitzarekin sagardo bakar bat. Horrela, jakingo dugu sagar mota bakoitzak zer ematen dion sagardoari. Eta horrek erraztuko du gero, sagardogile bakoitzak aukeratzea, ze sagar motak hartu behar dituen, berak nahi duen sagardoa egiteko. Eta agian etorkizun batean gauza hauek ahalbideratuko dute bakoitzak egitea sagardoak hartan eta diversifikatzea pixka produktua. Sagardo desberdinak egotea, ardoarekin gertatzen den bezala, hain zuzen. Alde batetik pentsatzen dugu bermatu behar dela izatea produktu bat kalitate oso altukoa izango dana eta gaina sagardo gehienak edo ondenak izan behar dute kalitate hori produktua izan dezan kalitatezko produktu bat izan den. Guretzat baita oso garrantzitsua da produkzioari lotzea sagardoa. Hau da, pentsatzen dugu izan behar dela bide bat gure herrietako lehen sektorearen garapena bideratzeko eta sagarra bertako bariedadeak sartuz, bertako izaera mantenduz, gure historiaren zati bada, eta ikusten dugu ezinbestekoa dela, aldan bezala pixkanaka azkarrago gehiago, baina lotu behar dugu sagardoa bertako produktuari, eta lotu behar dugu bertako sagarrari, bertako baserritarrei. Omenaldiak izan nahi luke, jatorrira itzultzea. Bistan emaitzik etzen izango, gordeko lanik ez bali. Ni uste dela egun oso polita, gaina kokatu badago aste berezi batian, Euskal Festa, eta sagardo eguna bereziki, ni uste dela oso adierazgarria, sagardoa produktu bat, gure kulturakoa, gure gastronomikoa, eta askotan hitz egiten deunia, berteko konsumoa behar dugula bultzatu eta gure kultura babestu,
Ni uste Sagardoa ejemplo nabarmena dela bila lortzen dituenak. Eta hau uztartzen ditu, bila uztartzen ditu egun honek. Urtero jende pila bat batzen da. Berdin da egualdi hona egin, egualdi txarra egin, beti dago jende asko, eta nik uste dela herri honek benetan kultura horren barruan, gastronomia eta dana batzen dituen zerbait da, ez? Eta herri honek gero eta gehiago eskatzen dagoa gauza baten erakusle, ez? Eta, goladetik pozgarria da beti ikustea, Konstituzio plazau olako jendez gainezka, eta batez ere, jende asko urtean zehar egiten duen lana gero hau gauzatzeko, ez? Eta, hori da, ez? Lan baten erakusle eta benetan lan egiten duen horri erakusteko gero jendean aurrean bere lana, ez? Beraz, jarraitu beharreko gai bat, noski.